Urte berri aldaketaz josita etorri da Seaskarentzat. Peioso Jasugiak lehendakaritza kargua utzi ondotik, Sofi Laiuz, Ejik Etxart eta Antxon Etxeberrik lekuko hartu eta lehendakaritza hirukoitzari eutsi diote. Uste ginuen positibo zela kargu hau banatzea, berez. Bada lan handia egiteko, behar bada hiru izan ez da inbeste pertsonalizatzen kargu hau, behar bada ondotik transmisioa errestuko duz, eta gure urteak ere pasako dira eta beste batzu ginen dira. Kate baten segida gira, azkenean Seaskak 50 bat urte ditu eta egia erran hiru izanki indarra gehiago, gogoa gehiago, disponibilitate gehiago eta azkenean erresago denentzat. Kameren aurrean eiek aurpegia ematen badute ere, atzean dagoen talde lana gaineratu dute. Ni ustez Seaska proiektu biziki edera da eta arroarekin joten gira, bada ekipa bat, ez da persona bat edo bi, da ekipa bat, eta emeletzi ikastola kolegioa eta liceoekin, zinez bada proiektu bat, eder bat entzinazteko. Batzordera gilean beste batzuk ere lan egiteute, lan handia, ez da kanpora ikusten lan egiteute, eta ikastoletan ere, Antxonek egin duen bezala, 30 ikastola, 30 administrazio kontseilu, jendeak lan handia egiten du hor, ez dugu itxutu behar Seaskako lehendakaritzarekin beste guzia ere hor da. Talde lan horren indarra ezinbestekoa izango zaie etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Horien artean, lehentasunezkotzat jo dutena Seaskako lizeo berriaren eraikuntza da. Kokapena behar dugu ondoko aste eta hilabetetan erabaki. Eskuartuan ditugun egiak dira Uztaritze, Itxasu, Donapaleu, eta behar beste bat ere izan liteke. Egi horiek guziek arrera biziki ona egiten daukute, hortaz biziki konten gira, gana edo hori Seaskaren errekonozimendua da guretako, baina beharko dugu hautatu. Lizeo berria 2027ko ikasturte berrirako prest egotea nahiko lukete. Ikastetxe berriaz gain euskararen egoera elelan zerrendan presente dago, euskara isialdietan garatzearen helburua ahaztu gabe. Badakigu hizkuntzaren egoera soziolinguistikari dela urtetik urtera aldatzen, beraz gure lan ereduak ere behar ditugu aldatu, autokritika egin. Eta adibidez azken urtetan, ari gira pixkat euskaraz eta euskal kulturaz behar duten jakitatea programatzen. Gure ikasleentzat nahi dugu pixkat bide bat eman, ze behar duten ikasi ze adinetan, ze ezagutu, eta ebaluaketa bat martxan ezartzen, etapaz etapa. Hori da pixkat uste dugu ere euskarak ere behar duela exigentzia bat. Pixkat hizkuntza mailata hobetzeko eta ere hortan plazerak dezaten. Euskararen osasunarentzat Seaska ezinbestekotzat jo dute lehendakariek. Eta hizkuntzaren osasuna zaintzeko lanean segitzeko prest daude Seaskako lehendakari berriak. Euskararen egonkortzea baita haien helmuga, haien ametsa.